Arratsaldeon guztioi, hemen musika alaiarekin jarraitzen dugu arratsaldero bezala bibazuek Euskal Telebistan eta orain bi aktore zoragarriri esango diogu etortzeko, oso trebeak dira euren lanean eta askok Tomas eta Musi bezala ezagutuko dituzue azken festa euren emanaldiari buruz izketara datoz eta ibilbideari buruz. Biba Oihana Maritorena eta biba Jose Rafa Txado! Aupa! Aupa! Eso! Arratsaldeon. Osando? Bueno. Bueno, Joserra Oihana, aventuras aventura ibilizarete Tomasekin, ezta? Bai. Azkeneko urte hauetan, baina agur esan behar diozu, eh? Bai, gazi gozoa dau, Joserra. Bueno, festa batekin, eh? Festa batekin. Bueno, orduan gozoa. Importantea da. Bai. Baina bai, da agurra. Pentsatu dugu, bueno, nire kasuan, bera gaztago da. Nai. Nire kasuan, ba, frenatu egin behar zala, ja. Eta urte osoan, 2024ko urte osoan, ba, gure azken emanaldiak izango ditugu. Mm-hmm. Eta horretarako prestatu dugu azken festa. Azken festa. Baina era alaian, eh? Alaia. Eta gure artean ez dago, beti, ai, azken aldia izango dala, Astigarragan, ui, azken aldia, ez. Zagia ondo pasatzen, eta... Nik uste pixkat momentu batzuetan esaten dezu, pentsatzen dezunan, ja ez dut gehiago Tomasen aventurak hemen egingo, ez? Urnietan edo izan ginen, eta azkena zan. Baina nik uste alaitasun horrekin egiten ari gara, eta hori dela azkenean polita eta jendearekin harreman hori beraz. Oso ondo. Eta uztura. Azken festa honetan, nola moldatuko dira, Tomas eta Musi, ongi moldatuko zarete? Ba, ai, beti bezala. Beti bezala. Ai. Bi hurrikeriak batak besteari, bestea bai. Besteari, eta hola xe. Bai, hartu ditugu... gure urte hauetatko momenturik divertigarrienak eta horrela, eta gure abesti famatuenak, gure hijituak. Gure hitak. Gure hitak. Hitak. Hijituak. Inglesa zintuzkatu hendi, bai, lojito gabiltza. Ona, ona, ona. Hijituak. Eta jo, osatu dugu basaio bat ordu bete hogei minutu horrela. Baina ez dala gelditzen oso luzea. Ez, egia esan hasieran zalantza genuen, azkenan aurrentzat da, eta orain arte ordu betekoak egin izan ditugu, baina ikusi dugu oso ondo funtzionatzen ari dela, eta asko parte hartzen dutela, eta ordu eta goiekin, ondo. Euskal luzatu egin duzu. Bai, dugu irudiak, ikusiko ditugu? Bai. Koz ezagun, azken festa. Bai. Astoski, azerenio borro, gurekin dago. Mosku? Putin? Ez aliaza! Ona, ona. Egiten dit, Tomas ikustea. Bai, ez da? Bai, nada. Egiten dit, Tomas ikustea. Gustatzen daizu ez zuen burua ikustea? Hemen bai, eh? Beste arlo artistikoetan ez. Baina, payaso bezala bai, asko. Bueno, azken festa honetan, emanaldi asko dituzue, Oihana? Bai, bai, egia esan, lehenengo hiru hilabete hauetan emanaldi asko izango ditugu. Urtarrilean azkenean 8 bat izango ditugu, asteburu honetan Aieten izango gara larunbatean eta Igandean Eskoriatzan, eta otsailean ere beste 6 bat ditugu, Inauterien inguruan ere geixo, eta bai, badirudi, ez, azken urte honetan, bai, bai, aterako direla. Bai. Bai, momentuz... Jakin izan bagenu, lehenago esango genuke. Azken urte. Gira, orain ari dira, ari da telefonoa jotzen, ez da? Karo. Bueno, momentuz, ekainera arteko informazioa badaukagu, baina jakina dazuek urte amairar arte arituko zaretela lanean, ez da? Abenduan. Hori da, eta abenduan batzuk aidea lotzen. Ah, bai? Bai, bukaera dalako, eta baina Donostikoa, joe, Donostia nahi dugu, eta Donostia izan da guretzat plaza oso importantea, kulturetxe guzietatik pasagea, eta horrela. Eta eskatu dugu antzokizarra horrela despedida poli bat egiteko, baina horrein dikanez digute erantzun. Horrein dik ez daukazu erantzunik. Bueno, ea, bakarren bat pentsatzen ari bada. Hori da, honekin. Antzokizarra. Antzokizarra, ea, ea, ez da? Oixe. Kolore pixka bat eman nahi diogula. Eta Victoria Eugenia izan bali maiteke, ere? Hori da, ere, prest. Bai, libre egoten badia hor data batzu. Hori da. Eta gure agendarekin kompaginatzen. Hori da. Oso, ongi. Bueno, zer moduzko esperientzia izan da? Joserra, Tomasen abenturak egitearena. Jo, eski payaso izatea da, eski deskriba ezina da. Oso gauza polita da.
ematen dizutena, o sea, ume hoiek eta gurasoek eta ematen dizutena oso gauza handia, ezin da ez da hitzekin esan. Eta jo, niretzat nire kasuan, bueno, eta oianarekin izan da gozada bat egitea. Jo, paiazu izatea da ez dakit. Eske, nik beste arlo batzuk ere jorratu ditut, aktore bezala. Baina da eskuzabaltasun hori, beraiek irriparre horrekin erantzuten dutenean, bukatu eta gerturatu eta jo, ze ondo pasa degun. Eske, nik uste, eta gero, ba, bueno, etxera joan eta superposi, ez dakit. Eta irriparre hori, orain Joxarrak aipatu duen aurren parre hori iristen denean, Oiana, ze sentitzen du batek oltza gainean dagoenean? Zoragarria da. Bai, nik uste dut antzerkiak beti dauka, ez, hurbiltasun hori ikuslearekin, harreman hori, baina aurrak gainera indira eskuzabalak, ez, oso politia da. Eta kasu honetan ez dira aurra bakarri, gurasoak ere esaten digute oso ondo pasatzen dutela. Eta horrekin juten zea, ez, askotan, jo, ba, egia da, larun bat iristen da, igandea, astelenetik ostiralea lanean gabiltza, joan zaitez, ez dakin oraino, bi urdulenago, montatu, baina beti, ni beti esatet, baina eske merezi du eta gero ematen dizutena beraiek hori da, zoragarria da, esan, bai, soporta. Bai, baina, bueno, paiazo talde asko daude, eta ni beti esaten dut, denok daukagula gure txokoa herri honetan, eta dena geha paiazoak, baina oso ezberdina geha, batzuk garrantzi gehiago ematen diotea, ba, bestiari, beste batzuk dia oso paiazo tradizionalak, eta... Eta gu, nik uste dut plus bat daukagu, elduekin ere bai daukagu la komusidadea asko, gurasoi. Garrantzia berezia eman diozue horri, edo naturalki atera? Naturalki atera da. Baina egia da, bukatzen danian guraso asko urbitzen diala esan ez. Guk ere bai oso ondo pasadegu. Bai, txiste asko ez, beraiek harrapatzen dituzte, eta bai, horra remanu. Bai, oso, nik uste gure ikuskizuna oso familiarra dala benetan. Ez bakarrik jarri etiketa bat bakarrik saltzeko. Eta oso familiarra dala. Bueno, 2017-tik ari zarete elkarrekin lanean okar ez balin bagaude, zuen aurreko lanak ikusiko ditugu, orain artekoak. Begira, ze polita. Esaten du. Ai, esaten ari da, gizakia itxasora botatzen ari den plastikoen eraginez, bera dela azken balea. Hala, balen! Ezen! Hola, polizia da, hola? Hala, balen! Hankai goko izute, hola, eskaldi bat! Ea behan, ea behan! Hala, ez egin ez du, hala! Horrela! Polita, Tomas eta Muxi elkarrekin oian azu, noiz gorpuztu zenuen, Muxi, nola gorpuztu zenuen? Galdera, ni 2017an hasi nintzen Joxerrakin, Tomas eta Muxi irekin lanian. Aurretik egia da, umen ikuskizunetan lan egina nintzen Irrien lagunakekin, baina hau guztiz ezberdina da. Muxik uste eta asko duela nigandik ere, alaitasun horretan, oso bixia da, uste dundik ere badudala hortik. Eta gero asko sortzen da ere bikotean egiten den harreman horretan, ez? Bihurrikeriak egiten dizkiogu elkarri, eta pixkat joaten da hor harreman hori ere sortzen, eta hortik ere Muxi pixka bat gehiago gorpuzten esango nuke. Gainera, normalean paiazo guztik daukate eskema klasikoa, ez? Aurpegi txuri, eta kolo, edo txirri, horrela, eta bi augustoak, lehenengo augusto eta bigarren augusto. Pirritx eta porrotx, bai? Eta normalean beti eskema horietan eta esketx guztiak nolabait kombinazio horretatik sortzen dira. Eta erabakin unian Oianarekin egitea, ez nuen ikusten sudurrarekin, eta izan da marabiosoa. Zeren eta izan nuen, eta sudurri gabe egiten badu, eta hasi ginean ian ensaiatzen, konturatu nintzen, kombinazioa brutala dela. Eta, karo, bera da, edertasuna, eskartasuna, eta gero tortzen da Tomas. Eta, oza, kombinazio horretan,
sortzen dira eskez guztiak. Uh-huh. Eta gainera, distantzia hori da oso polita ikuslentzat ere, bai, aurrentzat. Eta aurrek beraikin gehiago sentitzen dira, eta Tomas gero etortzen denean, bakarrik txoropita da horiek egiten, baina orduan, kriston diferentzia dago. Gero Tomas da oso inozentea, baina musi behar du. Eta musi gabe desastre bada. Baina musik ere beharko du, Tomas. Ba, eta nik uste gero elkarri errespetu eta maitasun handia diotela. Ez da burlatzen, ez, musi Tomasetaz, edo da, elkarrekin ondo pasatzen dute, eta zirikatzen dira, baina umore eta maitasun horretatik. Eta hori oso politia da egiteko, eta bai, holtzan disfrutatzen dugu. Bai, eta zue bion arteko konexio profesional hori ez da berria, hori oso aspalditik dator, eta argazki hau da horren testigu. Ikusi dezagun, argazki hau. Ufa. Ea ba, zuek esan, ea. Nor da nor. Kontatu. Hori da. Ufa. Hau zurri holan izango da, ezta? Bai. Ez que, bueno. Nola maino duena. Niko jana zagotu nun sortzi, bertzi urte. Bai. Nire ikasle izan zen. Zurrean zerki eskolan hasin izan 30 urtekin, eta zuzen itun, sortzi. Sortzi, bai, hoxe. Bai. Eta hor, oian azun hor zara hor? Ni hor printxesa. Erdian dagoen printxesa urdin hori, ez da? Mutila usarta obra ingenun, tan nintzen printxesa. Eta joxerra zen irakaslea, hor gazte gazte. Eta tipo gazte hori ni naiz. Hor beran, jertxe raiadunarekin zaudena, ez da? Bai, ni naiz hori. Ilea daukan pertsona hori naiz. Ile beltza gainera. Ile beltza daukan pertsona hori naiz ni. Ona. Bueno, hor ikusten zaituztegu, ez da, irakasle eta ikasle, kasu hontan, eta ondoren biak antzeslekide, aktorekide izan zineten, esate baterako Goenkalen. Baita ere. Bai. Urte berean hasi ginen gainera. Urte berean hasi zineten. Nik 15 urte nituen eta zuk ez dakitzen bat izango zen nituen. Teresa eta Isaias zineten zuek. Hori da. Teresa eta Isaias. Eta? Haze irudiak, eh? Nik esango nuke ala ere elkarrekin sekuentzia bakarra izan gero. Bai. Zuzeretzea dago atzen. Bai, zenik harremana nuen Isaiasen semearekin, baina ni familia pobrekoa nintzen eta beraiek ziren aberatsak. Eta orduan Isaiasi ez zitzaion gustatzen ni bere semearen bikotekidea izatea. Eta uste horrelako baten erdi mehatxu edo egin zidala pertsonaiak hau Isaias oso gaiztua zan. Bai. Eta uste dut hori izan zela elkarrekin eukitako sekuentzi bakarra, uste, eh? Bai, Isaiasek ez zaukan Tomasen antzik. Ez. Oso desberdinak ziren, eta dira. Bueno, bai, hori polita da, eh? Paiosoaren egitea eta Isaiasen egitea. Eta hori erraza da, Joserra? Oso erraza. Bai? Bai. Izan zaitezke gaur oso gaiztoa eta bihar oso inusentea da barregarria? Claro, eski hori da aktorearen gauzari politena. Batean egiten dezula erregearena eta horrengoan egiten dezuna bufoiarena. Bueno, niri da gehien gustatzen zaidana. Eta antzerkian gainera saiatzen naiz gauza ezberdinak egiten. Eta nola esaten da, arko dramatiko hori zabaltzen. Eta ez dute, aktore gero eta arko dramatikoa izan, eta ez bati kokatuta toki batean. Pertsonaia estilo berdin, ez da, obe. Osa, kastinitara joaten zanean, eta pelikula filmentako kastinia, eta ez dut, paiasoa naiz. Ah, bai, paiasoa naiz, mai aktore ere, bai. Eta irakasleare, bai, eta... Denetarik egin behar da, aurrera egiteko. Aizue, ba, gugere denetarik egiten dugu, eta orain beste argazki batzuk ikusiko ditugu, baina beste leku batean. Zutituko gara? Bai. Eta gozen horra. Ara, pasa. Segi horra, bai. Hasiko gara puntatik. Harian ertzean zuek, bai. Segi joxerra zu ere. Bai, orain, bueno, argazki bat ikusiko dugu, prinsipioz. Ea, ba, ea zer dagoen hemen. Bi argazki daude hemen. Bi. Bai. Askaude? Ea, ba. Bi. Eta hiru. Epa! Nondik hasiko gara? Hemendik hasiko gara? Bai. Bai? Bai? Hori Oiana da. Hori naiz. Hau zer da zu? Ni, nire ama, Alizia eta Paulo niraia, eta nire txakurra. Bueno, hilda dago, baina motz. Motz. Eta hau da, ni inauteritan ateatzen nintzen Kresala dantzataldean, Donostian. Eta urtero ateatzen ginen, bazaki txikitan hasi ginen, eta... Elkarrekin ateatzen ginen lauok, bueno, motxe zegia da, ez, baina hiruok elkarrekin ateatzen ginen, ama banderaria zan, atxe atera zan urte honetan Kolombiarrez ginduan zen, eta asto batekin juntzak. Kolombiako kafean simbolo astua da. Baina benetako astua etzen izango. Bai, benetako asan. Abai.
Ara. Bai, hemen etxe on, hemen garai bat ziren, Maialen. Bai, bai, duela urte asko zaigea, 20. Bai. Luze. Ongi, ongi, bai. Eta ni ba bueno, ba beti edukide dantzarekiko zaletasun handia. Bueno. Eta Joserrak animatu ninduen gaina dantza egitera. Lehen ikusi dugun antzeslan horretan santzien enugurasoei dantza egitea komeni zitza dela, eta oso ondo ingon lata. Eta bali izan dizu dantzan jarduteak aktore izateko, edo gaur egun egiten duzun egiteko? Bai, uste dut asko egia da nire adierazteko modu asko gorputzetik doala, eta uste dut dantza garaikidea hasi nintzen berak aholkatuta egiten, ze aurretik euskal dantza egiten nuen kresalan bertan. Mm-hmm. Eta uste dut garaikideak bai eman didala asko gorpuzkeratik, espresibidadea, bai adierazpena. Bai. Oso, orain zuri, bai, igual. Bueno, Joserra, bueno, bueno, nor zara zu? Ni naiz aurrori, bai, mutiko hori, hau da nire aita, Modesto. Eta hori da, 1978, lehenengo aldiz egiten zala nire herrian euskal jaiak. Hala? Begira. Eta gero aurkitu genuen, amaren paperen artean, zeruko argia bat 1978 urte, eta hori aipatzen zan, eta aipatzen zan, ai, nola jartzen zuen, fatxado, nire fatxado alberdi naiz. Bai. Fatxado eta alberditar Joseba Erramonek bota zuen itxaurrea, eta no sei. Bai? Eta nun, zure herrian? Pasai San Pedro. Pasai San Pedro. Bai, Pasai San Pedro. Eta bai, oso dargazki bat asko usaren zaidala. Dagoeneko holtza gainean, eh? Bai, bai. Horregatik. Txiki txikitatik. Eta uste nire aitak askotan egiten zula, venga, Joserra hartu, eta maitainia. Hau ekare beste garai batzuk ziren. Bai. Grazia egiten dit, hemen mai gainean, eta mikrofono alurretik orain egiten, Luxe, Luxea. Polita. Polita. Oso polita. Ederra. Bueno, hoi ez zuen hasierak, ea ba. Bai. Torri hona, gerturatu. Ea zer dagoen hemen. Ez dakik gu hemen zer gertuko dira. Beste bi argazki, argazki bat. Bueno, auskalo. Hau jenik ez dakiz zer den. Auskalo. Hau ez dakiz ez zer den, ez da? Ea zer ateratzen den. Bi. Iepa. Eta iru. Hau ba. Ba, ize polita. Epa. Bai. Bueno, non zaudete zuek, ikusten zaitu ez dagoen mentxe, mentxe. Bai. Mentxe, Joserrata. Eta, esplikatu hoienak. Hori izan zen, bai. Bueno, guk zurriola antzerki eskola lan iten dugu, eta eman zigun Donostiako hiriak hiritar merezimenduaren domina, danborra da egunean ematen dena, orain dela egun batzuk. Bai. Eta urte hartan Victoria Eugenian egin zen ekitaldia, eta orduan egin genuena izan zen ikasleekin, ba, ikaslea dintarte bakoitzak egin zuen esketx moduko bat. Hauek ziren ja amater taldekoak. Gainamen ikusten dugu uste, bai, zuen lankide bat. Bai, eh? Hori da, ezakin du nibiliko da. Gure zuzendari ordea. Ah, ah, bai, gara gara esan ditutega horrela irria da. Bea, Arakistain. Nire Arakistain. Bai. Bai, bai. Bai. Eta oso polita izan zen. Eta izan zen oso momentu unkigarria. Bai. Eta, bai, gozatu genuen asko. Ikastolaren txar izan zen oso, bueno, oso gauza ondila. Ba. Horlako saria gustora. Ba, izan, eta bapatean, ez dakit, ba, jende guztia elkartu ginean, eta goratu genitun gauza asko. Izan zen oso oso polita. Mm. Bai, nire harek izten egin patu dugu, baina Anuska Etxeberria gure lankidea da. Bai, bai, bai. Horren ez jugula entzuten, Anuska Etxeberria oso tore hona da. Bai, bai, bai. Berriz ere bueltatu barko luke antzerkean. Bueno. Bai. Anuska, entzun duzu? Bai, bai. Eta kaso bai. Tarte bat. Faltan botatzen duzu, oso klau nona. Tarte txoa bai. Dugu. Eta oso klau nona. Bai. Bueno, ya va. Pasateko gara. Bai, bai, bai. Kaso honetan... Hemen, ah, hona, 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 sorpresa. Ba, edo, euskal, zer dagoen hemen. Prest gaude? Mugitzen, bai, bai, bai. Ez da mugitzen, ez? Bai. Bat, bi, eta, iru. Ara? Epa, epa, ara, ara, epa. Ara, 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 aia, ma. Pototi. Furgoneta bat, furgoneta txuria. Nola ditu diozu? Pototi. Pototi. Bueno, izan daiteke Tomas, Musi eta Pototi. Beira, beira. Irukotea osatu dugu, ja. Pototi da gure furgoneta. Zuen furgoneta. Eta furgoneta horretan pasatzen ditugu ba, ordu asko. Eta egiten ditugu kilometro asko, eta zorion txuak, eh? Eta gaude beti berriketan, eta ondo pasatzen. Imarekin, dala Ima, gure teknikaria. Ah. Ima, iratuzta barrena, Ima. Bai, bai. Eta bai, eta ba, bai, oso importantea da hor egotea pozik, eta zorion txu, zeren eta gauzak maitasunarekin egiten ez badira, gure, ez, gure arloan, ez da sortzen, edo sortzen dana, ez da inona. Ez da inona. Mm. Bai. Eta sormenerako ere, bai, ez da, askotan... Zenbaketan kuadernoa. Urengoan ideia bat okurritu zait, hau egin dezake gu, bestea. Ez gaiz hiltzen. Bai, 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 eta egin behar dugu, eta kuadernoarekin askotan hartu izan ditugu, bai, arra. Eta esaten dizu, bai. Batzutan barakaldotik etorri behar duzu, eta daukazu... Eta jasani behar da, uizketan, ordu terdiz, bai. Eta, baina, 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 baina,
bai. Bueno, pixatxo bai. Eta urduritasunak ere hemen ateratzen dira, hemen askatzen dira? Hala, ez dut urduri bat. Ez, egia esan. Ere mua, laia. Bai. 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 Lokuruxkak ere egin izan ditut ni, beran giratzen dut. Patata poltsa. Patata poltsa jan ditugu. Zutu lehorra. Lehorra. Bidez nahastu zaretelako bidez nahastu zaretelako edo horrelako zerbait? Nola, nola? Ez. Bidez nahastu zaretelako, aserretu. Ez. Egia esan ez. Ez. Eta nigu izet hori transmititzen dala. Bai. Bai. Ondo, bueno, horrela, horrela, horrela. Bai, bai, bai. Haizu politia. Azkerrotzen denak bilan izaten dituta. Bai, bai, bai. Bueno, bueno. Aizue, ba, emanaldi benetan itxura ona dauka, azken festa honek, azken emanaldia egindakoan zer, abenduan azken festa amaitzen duzuen, azken minutu hori irudikatuta daukazue? Zer egin behar duzu? Azkotan zein dugu eta esan dugu ez dugu lapentsatuko horretan. Ez. Joango gehala gozatzen, eta iristen danian momentua, ba, bueno. Ni unkituko naiz, nik adakit, argi daukat. Zer, ja, urtarriaren bian egin genuen lehenengo azken festan, unkitu nintzen momentu baten esan genunean, bueno, eta azken eguna da hemen, eta momentu baten, ui, gorputzak bai egin zidan. Baina, ala ere, emanaldiak egingo ditugu, ba, pozik eta, baina momentu txori. Baina, bueno, politia da unkitzea ere. Nahi nahiz gozatzen. Bai. Bai, egia gozatzen. Bai. Ez egia betetzen tokiak. Bai. Ez dala erresa, Astigarraga, 250, Urnieta, beteta. Ez da erresa. Eta bukatu ondo, eta... Jo, gainera gura bestiak ez dira eserita entzuteko. Gura bestiak da... Salto, dantzu. Egin behar dezute hau, errepikatu behar dezute bestea, jetxi, aldamenekoari ez dakit bizarka bat eman. Eta da, osea, demora guztia daude. Eserita ikusten, gauza divertigarriak, baina gero altxatare bai mugitzen, ondo pasat... Jo, eta festa bat da, eta bukatzen da, eta ondo, eta gero umei bostekoa eman, argazki batzu. Agian, Joserra, gero egingo duzuna izango da, oholtza aurrean aulkian eseri eta oiana ikusi, oholtza gainean. Bueno, eske ikusiko dut, zer eta ja ume zurtutiko nahi, zer eta hasi da beste talde batekin, beste proiektu batean. Nahiz hasi, oso polita mea hasiko da, eta ni poste nahiz hasi. Udan hasiko nahi. Gira, oiana, hori da Oskarra, Oskarrentzat, ez da? Hori da, Oskarra, Oskarrentzat. Nola doa hori, zertan zertzat? Ba, txalorekin egingo dugun antzez lan bada, udan estrenatuko duguna, dagoeneko badaukagu estrenaldi data, abuztuaren 15ean izango da Antzokizarrean, Donostian. Eta bertan egongo gehar lau egunez, eta ikusten dezuen laukote hori izango ga, Mikel Astrain, Jon Plazaola, Ane Gabarain eta ni. Eta ia esan eretzat, sorpresa bat izan zan deia, Xabi Agirre deitu zidanean, kriston ilusia intzidan, kriston plazerra iruditzen zait beraiekin oholtza partekatzea, eta uste dut oso bidaia polita izan daitekela. Gainera, bueno, ba, Tomas bukatzen da, eta bueno... Eta Musi bukatzen da? Ah, galdera ona. Bai. Ba, Musi da umezurt gehatzen dena, uste, Tomas da, ba, duana. Musik izango ditu lagun pila bat, ikusiko ez. Bai, ez dakit, egia esan ez naiz pentsatzen jarri, aukera bat izan daiteke, ez dakit oso ondo. Nik uste, orain dit... Baina, proposamen asko izango ditu. Uste dut, abendura arte ez dudala horretan ere pentsatu nahi, zonai, eta azkenan etapa hau bizi behar da, Tomasen abenturak bukaera arte gozatu. Hore, faltazen, eta ondoren... Aixala ja pentsatzen nore. Aldatzean, aldaketak ere ez dira txarra izaten, Bueno, gogoraratziko Diego ikusentzulein nun ikusiko zaituzte egun? Aha. Bale, larun batean, aieten. Larun batean, aieten. Donostian aieten bostetan. Igandean... Eskoriatzan. Eskoriatzan. Urrengo astean... Otsaiaren iruan altzan, Donostian seietan, eta larun igandean alegria du lantzin. Hori da, eta gero inauteria datoz, Antzuola, Hernani, Arrasaten, Amaian... Eta otxaiaren mezortzean zizurkien. Bai, bueno, hortik aurrera, eta bar luzea. Webunean begira dezatzen. Kena non egingo den erabakita dukazue? Hori da lehen komentatu dugu. Airean dago. Victoria Eugenia Donostia. Antzokizarren izan da ella gutxienez. Bai, hori da. Gutxienez. Eta bestela edo zeinetan gustora ingo dugu, Bai, baina... Gustatuko litzaidak ez, eta ustedez beteko degula eta izango da festa hundila, ba, Antzokizarran, ba, pare bat egun horrela, festa hundi bat egiteko horrela. Zora garri, ba, Oian eta Joserra, Tomas eta Musi, mila esker bizita gati. Kerrik asko zuen. Hore, festa txiki bat izan dela. Bai, asko menetan, eta gozatu ibilbidean, eta gerokoak, ba, gero. Oixen, gero. Kerrik asko. Eskerrik asko, Tomasen abenturak ezagutu ditugu, Musirenak ere bai,